alta medikoa edo gaixotasuna gainditu ondoren, arrazoi honengatik diskriminaziorik ez jasotzeko eskubidea. Edo nolabait eskubide hau bermatzea. Hau da, behin hoi gaindituta, inor ez etortzea berriz ere mahai gainean jartzea gai hori edo zure itzal ez bihurtzea eta horren baitan zureganako beste pertsonai eskatzea zaizkien eskakizunak eskatzea edo tramite gehiago egin behar izatea, aseguru gehiago kontratatzea edo prezioak igotzea, ze hau ere asko gertatu izan da. Eta esan duzu 2023 arte, ez zegoela gauzak aldatu direla urte hartatik, baina 2023 atzo da. Bai, atzo da. Bai, gezurra badirudi dire, ordura arte ez egon hau erregulatzen zuen legerik, ordura arte nahikoa izan ez balitz bezala, zuk gaixotasun horrek dauzkan ondorio fisiko eta psikologikoa, gaina zure eskubideengatik oraindik eta indar gehiago egin behar izatea eskubide horien alde ez. Baina, ez pentsa Europan aurre hartzen digutenik ere, honek ez du esan nahi hona denik noski. Frantzian adibidez 2016an uste arautu zala, eta hemen 10 urtetan ezarri zan anztura onkologikorako eskubidea, gerora 5 jaitsi zan, eta hau da gaur egun Espainiar estatuan aplikatzen dana. Honek esan nahi du, gaixotasunetik 5 urtetik aurrera, ezin dizutela zure espediente medikoa eskatu, ez zein dan zure egoera, eta informazio ezin dizutela eskatu. Eta erabili. Badakigu betetzen den? Badakigu eskatzen duten, ala ez duten eskatzen, ze batzuetan hau izaten da baita ere, ez daukatu sorgi, baina esaten dute baita lan elkarrizketa batean ezin dizutela galdetu gama izateko intentzio duzun, baina niri galdetu didate. Ez lukete erabili behar, eta egia da egiten balin badute, datuen babesarekin topatu litezkela, eta egia da infrakzio badala. Ezin dela egin, gero egia da errealitatean, gauza asko ezin egin egiten dianak, baina printzipioz araututa egon badago, dala lehenengo pausoa esango dugu.